Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nik badakit WhatsAppeko sticker bat nola egiten den, baina ez dakit porruak noiz landatzen diren. Nekazaritzaren adinaren bataz bestekoa, 40 urtekoa da gure lurraldeetan. Mundu erabat populatu batean, mundu urbanita batean eta agrokimikoak eta industria eskasean hasiko den mundu batean, nola elikatuko da gizateria? Gaur, 21. mendeko eroiez arituko gara. Gaur egungo nekazari gazteak. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Orreaga iratiko oihana baita Nafarroako bihotz horietako bat. Izabiak Nafarroari eskaini dion altxorrik preziatuenetako bat aurkituko dugu Zaraitzu eta Aezkoako goi ibarrean, iratiko oihana alegia. Inon baldin badago pago eta izei oihan eder eta izugarririk hauxe da. Trinkoa benetan, Europako bigarrena baita oihanik handienetan eta hobekien kontserbatuenetakoen artean. Izeiak 1000 urtetik gorakoak dira, eta oparotasun hori okil gibel nabarraren azken aterpeetako bat da, espezia galzorian baitago. Bueno, onat etorri gara gaurko goizean goldaratzera, nik ez dut piperrik ikusten, izugarrizko iruzki ederra dagoelako eta goldaratzonetan paisaia xoragarriak ditugulako, eta etorri gara Josu Oiorekin solastera. Egunon, Josu? Bai, egunon, kaixo. Josu nekazaria artzaina izateaz gain, denboraren berri emailea ere da, hori kontatzen digunez. Zehoze esan dizuet. Hori da. Elurra egingo duela datorren astean. Aurre esan du, elurra egingo duela. Eta, 11 kontu gehiago, influencerra da, bera ere bai, 11 telebistan agertu da, orain Xaloa telebistan, trending topic, goldaratzeko sentsazio berria, hemen, Josu. Ez dakit. Txorra dauek aparte, Josu. Bai, nik uste bai, atzo be. Utziko ditugu. Bai. Josu, zu zertan ibiltzen zara hemen? Zer egiten duzu? Nire lan garrantzitsuena da baserriko animaliak zaintzea. Eta baztarra txukundu, ardiak jetxi, ardiei janaria eman, azpia jarri, granja garbitu, eta hainbat lan. Eta gero, traktorearekin ere tokatzen zaigu, zelaietara ateratzea. Udan gehien bat, negurako gure animalientzako janaria biltzeko. Hoixen da. Artzain lanetan, beraz, eta gero gasna egiteko, ari nintzela zure gasna jaten. Goxoa, zehola esan duzu, ez dakit. Arrasuna zegoen, hoixen da. Josu, gaur pixket horri gara nekazaritzaz eta gazte eta solastera, erraten genuen, ez? Gaur egungo gazteek segurazki nahi dutelako izan influencer eta coach eta izan nahi dute olako, ez dakit, ez? 11 ofiziotako langileak. Zergatik aukeratu zenuen zuk nekazaritzaren lanbidea eta ez adibidez coach izatea? Nekazaritza munduan gaur egun tokatzen da coach izatea, influencer, zeren merkatuan sartzeko erabili behar dituzu, interneteko internet da gaur egun asko saltzen duena eta propaganda asko egiten duena. Eta nekazaritzan zehazki zeba sartu ziren, familiako tradizioa zelako? Bai, gehien bat familiako tradizioa zen,
Eta, bueno, nire aitonak, birraitonak, familiatik heldu da, hainbat generazioatik heldu da gure lurrak, gure baserriko lurrak, landu dituzte, eta, bueno, nire gurasoek zortea izan dute alde batetikan, jarraipen bat dagoelako. Eta nik gustoko izango nuke, nik usten dudanean, etxeko norbaitek jarraitzea. Claro, txikitatik egon zara eta gustatu zaizu, erraten alda gustatu izan zaizun zara. Bueno, ni eskolan enitzen oso ikasle ona, egia esan. Eta baina 14 urtekin jada, jari nintzen eskolan, nire granja nolakoa izan behar zuen, planifikatzen. Eta orduan planifikatzen nuen granja, gaur egun dagoen granja da. Ostras. Eta irakasleek esaten zidaten, abertzera ari nintzen. Eta nik rirra gordetzen nuen motxilan orrialde hori, eta, bueno, horrela. Horrela ibiltzen ziren. Baina, bueno, ongi. Orduen, pixket, txikitatik bokaziozko zerbait izan duzu nekazaritzarena. Zer da zerranen zenuen zure kasua pixket gaur egun eszepzioa bihurtu dela, nolabait ere? Zergatik erranen zenuen gazteak ez direla hain erakarriak sentitzen nekazaritzaren? Edo hemen behintzat, hori bertzen dutela? Hemen behintzat, bueno, iparralden eta badago bokazio gehiago, baina iparralden dagoen aldaketa da ez daukagula hainbeste fabrika herrien ondoan. Zeren azken finean jendea 8 ordu sartzera joaten da eta soldata onak dauzkate, eta baserrian batzutan 8 ordu dira, baina beste batzuetan igual 12 nahi dituzun ordu guztiak sartu dezazkezu. Eta batzutan beharrezkoak dira ordu horiek denak. Baina nik uste gazteak komoditate komodoago bizitzen dira. Bueno, nik ere hautatu izan nuen, 18 urtetan praktikak egin nituen lekuan zen granja handi bat, ikasi nuen FP agronomo, eta granja handi bat zen, eta bertan lana eskaini zidaten. Eta han zen 8 ordu, goizean 8 ordu arratsaldean. Bueno, eta Josu ezagit gasna puska bat gehiago eskatzen aldizudan, biztartean galdetuko dizut. Beste zati bat? Beste zati bat. Hora, zegoen biztartean galdetu nahi nizun. Zer da zure ustez gasnaz gain, nekazaritzak baserriak duen onena, zure iduriko? Zer da gehien gustatzen zaizuna? Niretzako, egunean zehar, dazkagun momentu hauek, hemen naturan lasaitasunean egoteko, niretzako gauzarik onena da, eta gero familia artean zaudela, zeren azkenen lan familiarrak dira hauek. Eta gurasoekin, anai-arrebekin eta herrikoekin ere bai. Adibidez, agian hiri batean, ez daukazu, herri batean daukazun harremana zure bizilagunekin. Zeren gara familia bat bezala, kasi. Ateratzen zara etxetik eta hitz egiten duzu lasai ederren 30 pertsona bizi gara herria, baina denok hitz egiten gara familia bat bezala. Adibidez, hirian, Iruñan edo ni joan naiz, eta pisu bloke baten sartu, eta jendea ascensorean sartzen da, eta ez da saludatzen, ez da agurtzen. Hori ez da bizi, niretzako ez da bizioa. Han ere 30 pertsona biziko dira, baina ez dira agurtzen, hemen goldaratzen. Edo, hola bat egin da, baina hemen geratzen gara eta zer moduz hitz egiten gara. Hortzen Josuren ikuspuntua, eta Ibai Gartzia Leitzarrari ere galdetu digu, ea bere ustez zer den baserritik berak gustuko duena, eta zer erranen zion gazte bati baserriko mundura nekazaritzara gonbidatzeko. Apa, Gorka. Ni gazte hori esanen niokea, gure azken zinen lurretik heldu gala, eta nire ustez lurrari lotute beharko ginukela biziaz. Eta gu bezalako jendek bere garaien beste erabaki batzuk hartu baginuz, adari jende zaian bertzun. Eta bizimudu hau duen are galdu ingo zela. Eta hemendik aurre are galdu ez dadin,
animatzeko eta beintza saiatzeko. Naiz ekonomikoki ala ez izan, nik uste oso bizimodu duine dela, eta behintzat probatu eta saiatu. Vale, venga, animo! Bueno, Josu, eta hau ez da pelota egiteatik, baina nik niretako nekazariak pixket dira etorkizuneko eroiak. Zertaz erraten dut. Zientzia fikzioan, pelikuletan ikusi dugu beti etorkizuneko lanbideak izango direla, ez dakiten espaziontzien txoferrena, ez? Kasi eta horri biliko direla denak, ez dakit. Izardakitze betaurrekokin ikusteko mundua hiru den, eta ez dakit zer teknologiak eta kotxe galariak eta bar, ez? Baina nire ustez etorkizuna ez da horrelakoa izanen, ez? Ez du horren antzik izanen, eta nire ustez etorkizuneko ofizioak nekazaritzakoak izanen dira batik bat, ez? Iduritzen zaizu, Josu, etorkizuneko eroi bat, zarela zu? Bueno, zer nahi duzu esatea, noski baietz. Ez dakit, bai, nik ikusten dut, eroi batzu garela, zeren produktu on batzuk ateratzeko gai gara. Hartzaiak, beizaleak, esplotazio txiki familiarrak, gure produktuak eraldatzen ditugunak, eroi batzu gara, olako produktuak ateratzeaz, nik uste. Eta horrelako produktu xarmantak lortzeko lan handiz beharko da. Zein da nekazaritzak norbaiten bizitzan, adibidez, nire bizitzan, ekarriko lituzkeen aldaketak. Ze aldaketa, onartu beharko nituen nire bizitzan nekazari izan nahiko banu. Nekazari izango bazina. Adibidez, pentsatzen dut oporren aldetik, ez, kontua ezberdina dela, lan ordua ez da, lau ordu egin eta etxera. Kontua ezberdina da, ez? Nire ikuspuntutik, nik uste zu orain hartzai sartuko bazina edo abeltzain. Gaizki pasatuko nuke. Ez. Nik uste bizitza hobetuko litzaizukela. Bai. Zergatia nahi duzu esatea? Jota. Naturan bizitzea, gero, zuk zure lurra lantzen duzu, zure produktuak zuk ateratzen dituzu, zuk ereiten duzu zure belarra, zure barazkia, zure jakia, eta oso natural jaten duzu, satisfazio bat da, badakizu zer jaten duzun, eta ez dakit, hainbat gauza daude gazta adibidez, edo arkumea, haragia, edozein produktu ateratzen duguna hemendik, badakizu nondik heldu den. Azken finean, egunero jaten dugu, denok. Eta zer jaten duzun, oso satisfagarria da, edo ez da inola esango nukeen. Jaten duguna gara, erraten dute. Eta gero, orduen aldetik eta lan orduen aldetik, adibidez hartzaiok, egiten dugu urte erdia lan intensoa, egiten dugu, fuertea, eta gero beste urte erdia izaten da lasaiago. Arkumea jaiotzean eta ardia jaitsi behar diren garaian lan gogorra da, hori bai. Eta gero deskanso. Bertze modu bat da, ez? Azkenean lana planteatzeko bertze modu bat, lurrarekin konektatuagoa, lurren urtaroen arabera mugitzen dena, eta ez nola baitere ordutegi batekin 8 ordu eta bar. Naturarekin mugitzen zea. Hori da. Josu, azkeneko galdera, ea bota diezaiokezun mezu bat, gaur egungo gazte bati, hori Instagrameko coach edo influencer horietako bati, nekazari izatera gonbidatzeko. Zer errango zenioke? Zer esango nioken? Ez dakit. Probatu nire gazta? Ez, hori ez. Esango nioke, bizitzen hasiko litzatekela. Hortzen, Josuren hitzak ez da gutxi bizitzen hastea. Eta, mila esker handiz, Josu, bertze batean ikusiko gara, eta segi hemen goldaratzen zure gasna ederra hau egiten. Mila esker. Eta Josu Oiorekin egoteaz gain, Maialen Txantrerekin egotera etorri gara. Egunon, Maialen. Egunon.
eta bera ere nekazaria da. Bueno, Maialen, zertan ibiltzen zara, zu hain zuzen ere? Baratzean, hemen. Baratze gintzan. Baratze gintzan eta frutal batzuk ere bai jarria ditut. Bueno, lehengo negoan jarri nituen, orduan oraindik zaintzen, ez dute frutarik ematen oraindik. Beratarra, baina zu garramurdin lurrak. Bai, erdiz garramurdiarra ere bai, orduan. Eta Bi herritan erdizka. Maialen, zu gainera gaztea zara, osea, nekazare izateaz gain gaztea zara. Hori egiazki gauza arraroa da, nola da bokazio hori? Ez dakit, betitik gustatu izan zait, lurrean eta etxean genituen baratze txiki batzuk eta animali batzuk, eta beti gustatu izan zait horren bueltan ibiltzea, eta bueno, gero ikasketen ondotik eta izautu nuen jendia hontan ibilki dena, eta ikusi nuen posible dela, eta aukerak nituen ez zola etxe onduan familiko lurrekin eta animatu nintzen probatzera. Adibidez, oraiko gazteak nahi izaten dute influencer izan, coach, zuri horrek zizun erakarri? Ez bereziki egiarran. Bueno, nik uste gazte deixente badirela ere bai gustatzen zaiena mendia, gustatzen zaiena animalia, gustatzen zaizkiena landareak, orduan, bueno, uste dut gehiago dela moda kontua, egitazko gusto kontua baino. Zuri bereziki, nekazari bizitzatik, zer da erakargarriena egiten zaizuna? Zer da gustatzen zaizuna? Gustatzen zaita honitz kanpoan dela. Niri ez toki itxitan eta... Ez toki itxitan egotea ez gustatzen. Tankera ez zinen izango? Ez. Gainera berdintzait hotza egitea edo uria egitea... 20 egun uria segidazkenean ekatzen du, ez? Baina, kanpoan egotea temperatura desberdinetan, egoera desberdinetan gustatzen zait. Eta gero baratzeak duna ere bai da urtean zehar badirela lan agitz desberdinak, orduan ez da beti gauza bera. Eta hori ere bai gustatzen zait. Ez nahiz aspertzen beti, edo eguraldia desberdina da, edo lanak desberdina dire, edo lehen urtean modu batera egiten un gauza, urrengo moduan, urrengo urtean bertze gisa batera atatzen zaizu, orduan agitz dibertsua edo bariatua edo. Eta, karo, normalki nekazaritzan pentsatzen dugulik erraten dugu beti, eske nekazaritza bai ongi, baina ze lan gogorra, lan handitz eta beti miserian. Hoi estereotipo bat da, hala da, onartu behar den zerbait? Bueno, alde batetik, lan gogorrana igual pixko bat estereotipoa da, ze badire, bertze ameka lan ere bai agitz gogorra direnak, ez dakit, ostalaritza bera gogorra da, edo eraikuntza gogorra da, edo, alde hortatik uste dut gehiago dela zu nola moldatzen zaren lan batera, ja gustatzen zaizun, ja zaizun gustatzen, ja nola antolatzen duzun. Egia ezaten aldena da, ekonomikoki ez da txoio bat, eta ez zuzuk kriston dirutza irabazten. Mino, igual, kasu hortan baloratu barrituzu lan honek ematen dizkizun bertze alde hon batzuk ere bai. Eta, gaur egun ere bertze zenbait lanetan ez dakit ze puntutaraino ongi ordaindua dauden, edo baldintza onak diren, edo ez dakit zenbaterainoko desberdintasuna dagon nekazaritzan edo abeltzaintzan lan iten saiatzeakin. Eta gainera, pentsatzen dugula, olako lanak fisikoak direnez gogorrak direla, baina batzutan gogorragoak dire adibidez lan estresanteak, ez? Behar dituzunak mila gauzetara, eta akaso horiek ere ezagik gogorragoak edo aski gogorrak dire. Edo gaur egun jende honitze ditu bizkarreko arazoak, eskutako arazoak jarrita egotegatik, edo biztako arazoak ordenagailuan egotegatik, hemen arazoiek ez dituzu, hemen segura eski fizikoki, bai bizkarra zaindu behar guzu pixkot, igual eskuan badituzu kaioak, minon zaintzen baduzu ongi, ze postura egin, zenbat denbora segido egon lan berdina egiten, nik uste zaintzen altzarela eta ez dela hain gogorra. Ez da bizitza sedentario bat, beraz, hori da, bai. Bertze gai bat, Maialen, estereotipo hietako bertze bat, arrone datua, izaten da nekazaria kaikua dela, ez? Nekazaria ergela dela, ez dela onditzen enteratzen, kasi inzibilizatua den hori dela nekazaria, ez? Eta nik pentsatzen dut, akaso aurre iritzi horiek egin dutela ere nekazaritza behar bezala ez baloratzea. Gu gaur egun gazteek ez dugu baloratzen nekazaritza. Zer, ala iduritzen zaizu? Badira estereotipo horiek. Nik uste bai ez guztiz hola izan dela. Eta, ez dakit, herri txiki hauetan bizitu garen gehienak badugu harremana baserriakin edo lurrakin edo la, minon
beti gure gurasoek eta txamatxek bideragatu gaituzte ikastera, ez segitu hontan, zoazi kanpora lanera, zoazi kanpora ikastera, eta agiz jende gutxiri animatu diote edo proposatu diote, venga, segi zuk etxeko negozioakin, segi etxean lanean, gehienetan izan da, buruan sartu zaigulako kaskarragatik, baina ez egitan animatu digutelako, ez? Eta nik uste arrazoia dela hori, beti baserritarrei tratatu zaie hori tontoak, bazterrekoak, baserrian sartu jazpauduzu bertze inolako aukerarik, orduan normala da gure gurasoek eta ingurukoek hori nahi ez izatea guretzat. Baina, pixko bat nik uste horreri buelta martzaiola, eta ikusi hau dela bertze lanbide bat, edo zein bezala, edo igual importante bat adena, ez da egit, azken finean ari zara elikagaiak sortzen zure ingurukoentzat, ari zara zure ingurua txukun mantentzen, zaintzen, ez da egit, niri dutzen zait lanbide bat agiz duina egiarran. Niri erraten zen gaina bertzegunean pakitakan, arizkungo andre batek erraten zean, ez dakit zer gertatu den etorkizunean, baina nekazaria behintzat azkena izanen da jaten. Ondarra izanen da jaten, erraten zuen. Bai. Maialen, nekazari sartu nahiko banunik, adibidez, ze aldaketa onartu beharko nituen ere bizian, adibidez, oporren kontua, ez da berdina nekazaritzan edo bertze lanetan, gian zer den lana, zer den aixialdia ere, diferentzia hori ez da ingarbia, ze aldaketak? Egiarra nik ontan eramik ditut 3 urte, orduan oraindik nago hasieran eta gauzoiek ez ditut finkatuak edo oraindik ari naiz pixko dena probatzen ez dela, ez? Alde batetik niretzat ni bakarrik nagonez hemen, bentaja eta liberian desbentaja da nik antolatzen ditudala nire ordutegiak, nire oporrak, nire zoporrak, noiz lan egin, noiz ez lan egin, orduan alde hortatik desberdina da, ez dugu norbaitentzat lan egiten duzunean errate dizute etorri orduentatik orduontara eta gero dituzu egun hauek libre. Orduan antolatzen duzu zure bizia horren arabera eta listo hemen hori ere zure esku eta kliman esku eta egin behar dituzun lanen esku, zure erabakia dire. Orduan alde batetik baduzu autonomia gehiago, negia erran bertzaletik ardura gehiago da ere bai. Eta pres goiz jeikitzeko, ere bai. Goiz jeikitzeko adibidez udan. Adibidez, orain egual etortzen zara goizeko 7 eta dena hormatua dago, iluna dago, eta ez duzu doz egin, orduan. Urtaroen arabera bizizatu ez azkenean. Bai. Maialen, luzatzen ari zaigu azkenean elkarrizketa hau. Azkeneko galdera bat. Zuk zer errango zenioke, hemen ikusten ari den gazte bati, ni bezalako gazte hiritartu bati, nekazaritzara animatzeko, gonbidatzeko. Tentatzen badizue eta gustatzen badizue probatzeko. Azkenean, probatzeagatik ez duzu galtzen. Igual, zuek bakarrik hasi beharrean saiatu norbait bilatzen ja martxan dagona eta egon pixko bat arekin probatzen edo ikusten edo, minon probatzeagatik ez dagoela galtzeko deus. Gero egia da ere ez dela erresa, nik suertea dut familian baditugulako lurrak, minon ez baduzu lurrik zaila da, arrontzaia da lurra lortzea eta martxan hastea. Beraz, ezkontzeko lurrak dituen norbaitekin eta hasteko. Edo udaletxeari eskatzeko edo Nafar gobernuari edo. Maialen, mila esker haunitz. Hemen txen, jakin ezazue, Maialek saskiak egiten dituela, beran. Eta zugarra mordin ere. Eta zugarra mordin ere, bai. Eta nahi baduzue, pip, hoxena. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.